Bueno, izango gara, 3 emakume, aspaldi ikusi gabe, egon direna, 30 urte, txikitan elkarrekin ikasita eta ibili ziren, eta elkartuko dira. Eta, bueno, izango da, la bomba, esaten dana. Horze gertatuko den, baina hortxe azaltzen da. Mutil baten bila dabiltza, bereien ametsa betetzeko, eta norbaiten bila hasita ni aurkitzen haute. Bizitza realean ainerresa balitz, hobi izango litzako, baina ez da ainerresa, netzako. Ni ez dakit Tolosako itxura zelan dira zen. Ni Txile eta lako kontua gehi esan ez dakit askorik. Ni bakit asko bili dela, Europatik eta mundutik. Eta exito handiz jauki da bela, guria, gure gauzia. Eta gu ere prest gaudela gure bersioa munduan zehar zabaltzeko, Zei hizkuntza nengo. Euskeraz, hori dudagabe, bestelan gazteleraz egin dute, ez, guk gurean munduratzeko prest gaude, euskeraz. Eurak euren erara, guk geure erara, ni uste dut, guk beste toke bat ematen dotzaula, ni uste dut obia ganera, uste dut guk eina, kalidade handiz jauta dana, ezta? Nik uste baietz. Bueno, berezixe, guri berezixe da. Euskalduna, eta Euskalduna etxeko gokio gizak, gero Tolosarrak eslan hartuko da, baina hori ez dakit. Ondo. Ni ez dakit. Tolosarrak oso zorrotza ditune, eta argiak berehala ikusten dute, funtzionatzen dutela, eta leidor guztia beteko da, ikusiko duzu. Takit orgasmo antzeko zer, baina plazerra handia bai. Bai balgur. Ui, Angela. Fijako nahi, zero. Bai, A ber, nolako. Baina plazerra handia, hori. Kinuak egiten dituz. Engantzatuta gaude, horrekin engantzatuta gaude. Bai. Egia esan jendeak barra asko egiten dago, eta hori gutzako da, subidon, zendana subidon. Ikustia erantzun hona daukoela, bai. Posik. Gurekin komuninua egitea ze guk ere ondo pasatzen dugu, eta gurekin komunio baten sortzea publiko eta hori zoragarria da. Nire kasuan ez orgasmora arte, baina zoragarria bai. Ez barre eragitea gainera uste gauza nahiko zaila dela, eta lortzen duzula, igertzen duzunean, kasu honetan, indako lanagatik eta idatzita dagoen gioiagatik ere bai, noski parte importante baten, eta hori lortzen dugu ia beti, hobeti, eta hori satisfazio handikoa da. Guk ez dugu grazia egiten, guk historioa kontatzen dugu. Eta nola kontatu dagoen, jenteri barre eginarazten dio, baina guk grazirik ez dugu egiten, Gu lan egiten dugu, mesedez, ez diguzan gauzak aldatu, eta konfunditu.